Ze san dobre. Haze hostika euskera. Venga, ba, denpori ez da penalizetan ero. Ba, hau gaitu galen nola. Jode, beste poto bat. Itzetik ultzera. Baina ezetz txikirik behiak geizteko. Kaixo bertxo jaleok. Gaurko Itzetik ultzera programan, Bergarako eta Gasteizko saioak aztertuko ditugu. Honei. Bergarako saioa zortziko txikian argia joan zenean piztu zen. Bai, eta pixkanaka intensitatea galtzen jun bazan ere. Bukaeran lertu zen bakarkako ariketan. Maialenen bakarkakoakin. Eta orain Gasteizko grafika. Hau ez, hau urdaiazpikoa da. Hau da Gasteizko grafika. Grafikan ikusten duzuen bezala, Mainontziko saioan jo zuen Goia Gasteizko saioak. Bueno, grafikan ikusten ez dena da, lehenagoko ofizioetan ere oso perla politiak entzun genituela. Eta ondoren kartzelako gorabera batzuen ostean, Goien amaitu zen saioa Miren Amurizak egindako bakarkako lanarekin. Galdera gaiztoa! Epai irizpideak ezagutzen dituzu, zer nahiago duzu? Hankaluze bat egin edo betelan merke-merkea? Bueno, ia esan da, epai irizpidea pasazizkiaten da hasi nintzen irakurtzen, baina enbeste gauza penalizatzen zian erabaki nola ez irakurtzea. Eta, ez dakit, hankaluzea edo betelan pobrea nahiago ez bat ezbestea zein, baina aukeran hankaluzea nahiago. Nik plazan hankaluze nabarmena eta txapelketan betelan merkea zergatik. Ba, ematen duelako jendeak gero puntuak baino ez dituela ikusten, hau da, saioan jendean gogoratuko espalitz bezala bertsuekin puntuak izaten dira nagusi, baina ez zait gustatzen ere erantzuna gehiegi. Ez dakit, esan dezaket Maialenek egindako hankaluzeak gustatzen zaizkidala? Bai. Asteroko programan bertso aukeraketa bat egingo dugu, jakinda bertso asko kanpoan geldituko direla. Guazen Bergarara. Bertsoka. Aitor Mendiluze eta Jon Martinen arteko ofizioa da lehenbizi aukeratu dezuna. Zergatik? Bueno, ba, asko gustatu zitzaidalako Aitor Mendiluzek nola zabaldu zuen gaia eta gero Jon Martini nola erantzun zion. Txerto hartu nahiko zenuke. Agripearekin izu, eta txertoa hobea dela, zeinek ziurtatzen dizu. Bigarrena estitxu argia joan zenekoa. Bai, momentuak indarra ondila izan zun, bertsolariak kantatu zutelako mikrofonotik alde inda, eta oso harrigarria izan zen, bueno, milaka persona zei isilik egon ginen ahotsa entzuteko eta denek batean nola errepikatu genuen saioa. Guk ez genuen grabatzerik izan, baina Patxi Gaztelumendik bai. Jo, Patxi, ez ez du bat galtzen, eh? Orduan telebista da zuretzat mamu, justu bihurtu dena neretzako amu. Etorriko nintzake, enitzake damu, koro hau zenutela jakin izan. Eta Bergarako saioarekin amaitzeko ez ditu Maialenen bakarkakoa. Bai, beste dimentsio bateko bersoak izan zian, Irratiak zion kaletan, zela jendetza demasa, pankarta baten ostean oiuz, bete kale eta plaza. Ez bakarrik historia zondo kontatu zuen, baizik nola auki gintun denak denbora guztin tensio batean bere hitzetatik zintzilik. Egoera da tensoa eta bazun iskan bilatraza, hemen nor bere
itzari eusten, ere ez dago erraza. Eta hartu zuen gaia? Ba bai, nik uste sentitu gendula denok azken aldin isiltzen dan egoerari kantatu ziola eta bueno, denok barrun sentitzen genuna esaten asmatu zula. Oraindik entzuten da oihartzuna, hori pelota zojasa, lurrean odola rasto batzuk, ta tensiozko arnasa, kordoietik ara ona nabil, fotobilan ere kasa, baina kaskodun batek esan dit, hemen ez da ezer pasa. Gasteizko saioarekin hasteko Unai Iturriaga eta Miren Amurizak egin zuten ariketa aukeratuko dugu lehendabizi. Gustatu zitzaidan Mirenek nola zabaldu zuen gaia, nola markatu zuen bidea, esanaz Unaik berak nola maiteko zuen, maite zezaken, Mirenek berak maite ezin zuena. Bai, nei gainera gustatu zitzaidan Unai Iturriak erabilizun tonua. Nola zainduzun, ba, egoera hortan dagoen personak aldameneko bikotagatik ukitzen duen sensibilidadea. Ni nauzu aldamenean, ez azpian, ez gainean, eta barrutik biluztu zaite gura duzunean. Eta barrutik biluztu zaite gura duzunea. Zelaia berian. Zer, puntu erantzunetan? Bai, puntu erantzutia hau da. Urrun sentitzen dugu gugandik gaztela. Hango parte izango ginake bestela, Trebiño euskalduna izan bedi bela, eurek euren barruan sentitu bezela. Eta Gasteizko saioarekin amaitzeko Miren Amurizaren bakarkakoa. Bai, asko iritsi zitzaigun, ez? Ze xamurtasunarekin landu zuen gaia eta nolako ironiarekin. Baten geratu gara ta nago barran zutunik kafearekin oraindik. Ezin aldegin hemendik, lotxatan eta amorruz nago, ta esan nahi niokenik, obe mezu hau orain bi ordu, bidali igual pixkat beldurra ukidut hori denborarekin, ez? Hasieran lehenengo etorri zean ideia hau izan da, eta pentsatu dut, ba, niratzeko ekere behar bada hori ingo zutela, eta inuen nahi. Baina, bueno, azkenean esan dut, ba, hemen dizik, eta pixkat ez dakit, ba, hasieran humoretik ez dut esango jodani, baina, bueno, bai, nahiko, saiatu nahiko gauza, ba, ez dakit, ez berdina, edo, anuen da. Jarraian, ikerketa lan bat aurkeztuko dizuegu. Eta zein da zure ondorioa? Inorkeztuela txapelik irabazi nahi. Ara zer erantzun zioten gure galderari. Zein da urtengo txapelketako zure helburua? Ja.
Disfrutatzea. Gozatzea. Gozatzea. Oingoan uste dut benetan esan eikela gozatzi bakarri dala helburue. Aldan ondo naitea. Aldanik eta onduen eikela gatoz. Alu ezain ondo kantatzia. Nere buruakin guztia geratu eta saio kompleto bat itia, ez? Saio bat egitea, nire buruarekin guztia geratzea eta hori guztia. Egin nahi dezun alegin hortatik urbil xamar ibili ezkeo. Eroso sentitzea hasieratik bukerara, nere leku gara betetzen duela eta leku horretatik bersotan alik eta ondoen eginez. Ba, bueno, horrek esan nahi du, zure helburu personala betetzeakin bat, helburu externo edo valorazio externo horiek ere, ba, ondo jun lehizkela, ez? Kontatu nahi nuke bertxotan. Saio bakarra behintzat egin detxea juteik enuke naiz. Albe zain ondo kantut ezko, ba, aurrea jutia. Eta alba da urrunago iristea. Ba, borroka egitea lehenbiziko bertxotik ez. Eta lankak goixamarrean jartzea lortzen badut, besteak ez dira, eta jola, zenbatek pasatze duten gainetik, ba, hori bersolaritzaren seinale ona litzake. So pretty in the sky are also on the faces. Nikoa, nikoa. Zagin, hau ere eskaini beharko diezu ba. Baina eski. Hartu parte gure lehiaketan eta irabazi saski hau. Hortarako, asmatu nola bukatu zen bertso hau. Kriston itxuarekin, ta begiak diz-diz, janditu zei txupatxuz, ta irurre galiz, kale ontatik goaz, zazpigarren aldiz. Bidali zure erantzuna, helbide hauetako batzetara. hh@abildua.info7.com edo hh@abildua.argia.com. Hemen izango gara, astez aste. Txapelgela bukatzen den arte. Zer, moizka sestitxu. Eta horrek ez dut rima zera gertu. Baina, oski. Guazen bergara. Ah.